Atzoko egunian izan genuna izan zen, 5 prozesatuok deklaratu genuen, aukera izan genuen kontatzeko nolakoa izan den egunkariaren sorrera eta egunkariaren ibilbidea, oso garbi adierazi genuen, oso proiektu ederra izan zela, euskara, euskal kultura eta euskal komunikazioan izan den proiekturik ederrenetako bat, beti izan dela independentea, eta hortaz gain baita ere aukera izan genuen lekukotza usteko gure garai hartako egunkaria itxi zutenean jasan genituen torturak eta tratu txarren lekukotza utzi genuen hemen. Oso luze jozun, goizian hasi eta iluntzeko ez dakiz 8 arte, olako bat jardun genuen, 5 pasa ginen, eta gaur berriz askoz ere laburrago izan da, gaur batez ere egon dira, 2 guardia zibil nagusiak, bata une hartan instrukzio hau eraman zuen guardia zibil nagusia eta bigarrena bere idazkaria. Egon da, bai lekuko bezala zeuden gaur zitatuta deklaratzeko, baino aldi berean perito bezala ere badaude. Hauekin dituzte dauden txosten gehienak. Egunkaria ixteko erabilizian aurretik ikertu zian euskal kulturako 25, 30 bat enpresa hauek ibilizian guzti horren atzetik, hauek eskatu zuten interbenitzea, hauek eskatu zuten egunkaria ixtea, eta baita ere aukera egonda horri buruz hitz egiteko, beren testigantza baita ere gure atxiloketetan eta deklarazioetan izandako papera, eta horretan entzun behar izan ditugu gezur mordo bat. Kontutan hartu behar da atzo ezala hasiera eta gure deklarazio izan dela eta guri utzi zitzaigun behintzat kontatzen gertatutakoa. Kontutan hartu behar dugu hau dela epaiketa honen hasiera. Eta urtarrilean jarripena daukanean bertan ikusiko direla hemen gaur hemen pasadian lekuko hauek guardia zibilak perito bezala etorriko dira orduan eta nik uste ordun ikusiko dela benetan norainoko indarra daukaten akusazioek eduki dezaketen, eta hori da ikusi behar duguna. Eta horregatik adi gaudegu, eta ez dut ustedanik atzokoarekin gure adierazpenak egin arren eta gure lekukotza utzi arren, gu nola baite ustu ginen, baina ez da hori nahikoa. Ikusi beharra dago epaiketa aurrera dijoa eta gero magistratuek nola ikusten duten gaia. Eta aprobetxatuko dugu jendea animatzeko badakigu hotz egiten dula, baina larunbat honetan arratsaldeko 5etan Bilbon gurekin batera auzi honen kontra agertzeko eta egunkaria libre aldarrikatzeko, ea bingoz hori lortzen dugun.